txalo bat, apa Santurtze! Venga, txalo handi batia, venga, berentza! Oso ondo. Egia esan, eta behitxu, eta askotan esan dut, eta lehen esan dut, Santurtzira etortzen garenean, etxean bezala sentitzen garela, eta gainera Galiziara etxera joaten garenean, hori ja etxeaz, hori ja norberaren oea, sukaldea eta egongela edukitzea. Benetan be, eskerrik asko horrela sentiaraztearen eta kristolako lana egiten dutelako etxalo bat bere itzatea. Eta emakumearen papera, gaur, inoiz baino gehiago, goraipatu beharrekoa, bai, sardinera eguna, emakumeak. Ze garrantzitsu izan da Santurtzi sardinerak. Ze garrantzitsua izan da adibidez baserri munduan emakumearen lana baserriaren inguruan. Eta musika munduan eta musika tradizionalaren inguruan ze garrantzitsua izan diran hainbat eta hainbat emakumeen zorionez. Adibidez, Maurizia Aldeiturriaga. Hortxe dokazuen Maurizia. Txalo bat Mauriziaren zatia. Pandero jolea, bizi guztia arratiko partean eman zuena, nahiz eta jaiotze zebriokoa izan, eta bere azken egunerate, panderoa jotzen ibili izan, jairi jai, erromeriz, erromeri. Kristolako figura da Maurizio Aldeiturriaga gure musika tradizionalean, eta guzti hori egiten zuen, debekatua zegoenean euskera abestea, debekatua zegoenean erromeriak egitea, eta gainera emakumea izan da. Gora emakumeak! Zutarik aitak eta man Fraien alden nombrado Ez judioak irakaziten Salamankara biado Txiki zuderik aitak eta man Fraien alden nombrado Eskolioak irakatziten Salamankara biadu Txiki zuzerik aitak eta man Fraide gauden honrado Eskolioak irakatziten Salamankara biadu
Venga, echalo fuerte, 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 venga, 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 venga.